Alberto de la Bella aparte lanean jarraitzen du eta bere partaidetza kolokan dago, baina baja nagusi ezpairik gabe zigortuta dagoen Ilarramendirena da. Jokalari garrantzitsua da, baina badakigu Asierrek gabe irabaz dezakegula eta Asierrekin galdu dugula. Baina kasen notutako garaipenak erakutsitako bideari jarraitu nahi dio. Ideia bera, zelai txikia, intensitate handia, Rayoren kontrako partida prestaketa on bat izan zela uste dut. Bereziki defentsan egindako lana nabarmendu du. Defentsan talde osoak izan zuen jarrera asko gustatu zitzaidan Vallecasen. Ez duk ezkatzen partidu gogorrak eta epailearen lanean konfidantza osoa du. Intentsitate edo oldarkortasun gehiegi badago epailea hor dago, Reala edo Osasuna zigortzeko.